erraz irakurtzen den testu bat osatu nahi nuen, hori egiten saiatu naiz, arina, atal motzez osatua. Loreak, gure protagonistak, uko egingo dio hasieratik ahanzturaren bideari, eta hartuko du ezagutzaren bidea. Eta bada beste bide bat, nobelaren zehar ere egingo duena, giza harremanena, maitasunarena. Ahanzturan oinarritutako zoriontasuna eskaintzen du, zoriontasun ustela, ezagutza, oroimena eta kontzientzia direlako zoriontasun beteago baterako bideak. Ni pentsatzen dut aktibatu beharra daukagula kontzientzia hartu eta aktibatu, ez? Eta hori da hain zuzen, liburuko protagonistak, Loreak egiten duena, ez? Bera, kontzientzia hartu eta aktibatu egiten da.